Etxebizitza bat alokatu ahal izateko oso bizkor ibili beharra dago. Entzun idealista etxebizitzatariak emandako datua. Alokatzen diren etxebizitzen 6%, 24 ordu eskas egiten dute atarian. Donostiaren kasuan datua oraindik deigarriagoa da. 10 etxebizitzatik 4 egun bakar batean alokatzen dira. Ipini orduko kendu behar izaten dituzte. Guk pixu bat alokairuan jartzen dugun bakoitzean, minutu batera hasten dira deia jasotzen, eta ordu batean zehar jasotzen ditugu 30-40 dei. Aurten alokairuan ipini diren etxebizitzen 16%, 24 ordu eskasean aurkitu zuten errentari bat. Komplikau dago, porque jendeak oso askar hartzen dago. Oin dela minutu bat jarri zuten iragarki berri bat, emon nionik, eta 2 minututan desagertu zen, jaginelako 20 edo 30 baino gehiago. Donostian esaterako alokairuan ateratzen diren 10 etxebizitzatik 4, 24 orduan alokatzen dira. Ona adibide bat. Una vivienda de 2 habitaciones, salón, cocina, un baño, sin ascensor, se le da la tecla para publicarlo. Iragarkia publikatuta eta 3, 2, 1. Tenemos 250 mails y tenemos en torno a 60-70 llamadas. Arazoaren arrazoi nagusia aspaldidanik argi daukate adituek. Hori gertatzen dela, zeren eta oso pixu gutxi dauden alokairuan. Eskaria eskaintza baino handiagoa da. Orain berrikuntza da, agentzia asko, etxebizitza atari edo webguneetatik alde egiten dabiltzala. Es ingestionable. O sea, no hay forma de gestionar esa avalancha. Egoera kudeatu ezinik daudelako.